18 urte dauzkat, korrikalari profesionala naiz. Aitonak lortu ez duen ametsa lortuko dut, Olimpiar Jokoetan parte hartzea. Aita gaixo dago, nire marka hobetuko dut eta Olimpiar Jokoetako partaiderik gazteena izango naiz. Zai, zuren neska laguna ez dago hartuko. Sekretua izilan gordeko dut. Kaixo maitea, betirako elkarrekin egongo gara. Bat, bi, hiru, gogor, aurrera! Horrela jarraituz zure ametsak lortuko dituzu.